Nor pentsetan dozu izango dala? Iker Sarrianaz, Artepeko pala irakaslea. Pala irakasleaz gain, Artepe pala klubeko pelotaria naiz, palista. Eta hori, hemen darogu ja 5 urte lanea. Euskaraldian izena eman dut, ekimen polit bat iruditan aztelako eta Euskaren alde nagoelako, hori lehenengo puntue. Olako herri txiki baten egiten diren ekintzetama apuntatea eta olakoa uste dute beharrezkoa dela gure artean eta Euskaren alde badan ondino esfortzu edo, ez da esfortzu gogo gehiaukaz hartuteko ekimen bat da. Nire ustean, herria zidanetik eta uste dute euskara gero eta gitxau entzun aldala hon, lehen gatik etxikerra zen ez eta danak hemengoak izen ez eta dana asko zerrezagoa zen danak euskara zeitea eta hori ez dakite. Etorri kanpokoak, bertokoak bere komodain bagaran edo zein dugun, baina nik uste guztion artean apurke gitxi aurra joan dela eta gazten artean berdera egiten da. Bai ikastolan, kalean eta umeak hauren artean bere erdera zentzuten dire. Neure adineko gaztea berain artean dana erdera zentzuten da. Neu hau bizi izango naiz. Uste dut euskara egiteko errestasuna dago dela eta uste dut 10 egunean euskara egiteko inongo arazorik ez dut laukiko eta ondo iruditzen azte ekimena eta horregatik egiten dut ez dela izango esfortzu bat. Izango dela, kontu agazi ibilteko gauza bat izango dela, esfortzu handi barik. Argia profitatu, zamets bat idatzi du.